Hau da, kiak eta bizarrak planatuko dituzu. Hemen, hauek. Etxean en el baño. A ber, 15 alde bakoitzetik. Orduan, esaten didate, 2 metroko zuloa egin eta 2 metrora edo beste zuhaitza jarriko dugu. Bale, orduan, taldeak ingo ditugu eta 3 edo 4 taldekoak osatu. Eta zulo bat egin bestera 2 metro egoten dala. Bueno,